Zen hori, somos atoko ferrian daukatu da Baitan, desfaz. No jodas. Tamborra eta gero nahiz akordiken, ezekin. Ez, nik tamborraiakin flipa binen, asako jende gazte. Ez da ikusten da relego generazionala emuten da bilela edo. Ja, eta konparsa barri asko ikusten dira, ez? Gisa da. Bai, tia, ez ikusizu goienako reportajea? Ez, eda? Horbe ikusten da relegoa. Bueno, hemen danborra altzotan daukotzula, ze moduz doia? Ba, ondo ez, ondo, azkenian oinatikuak, eta honeik betiko, Oitxurak. Oitxurak, azkenian honeik betiko oitxura honeiri, relegua emon bixate, eta, bueno, hor goiatzak. Bueno, zuk danborrik soinean ez, baina banderia daukotzula. Bai, eta gero udaletxea nola sakudiu ingu, eta samielak izango dira. Bueno, saldi ginen ibili hostian, hemen zaz, irribarregatekin, herrixa agurtzen. Kaixo? Ja, gisa dira, gauzatzuk aldatu dira. Baina beste batzuk, iua jarraketan daude. Gisa. Sukaldaixak jota guztua euren saltzan. Jode. Tamborreluak, puruakin, eta kantinerak txukunena. Eta kintu ape urtetik urtera relegua pasaiken daue, eta horrekin batea deskoordinazioa baita. Buah, eta horrekin zara txosnatako konpartzan urteten ginean. Hori beha izan zan, Bai. Berrurrengo generazio batzuk hori atzeak hartzen dauen. Ja, gisa da. Eta hori izatezula, beste leku batzutan relego hori emuten azte.